Zuzen jarraitu 200 metro. Baina zer dio katxarronek? 180 graduko buelta eman eta jarraitu aurrera. Kokoteraino naukazu. Irati ez da gertzen, programa hastear dago, ez dakit nun nagoen, eta nun egon behar naizen. Gainera ez dut mapa ulertzen. Ez zaituztet ikusi. Berez, Iratirekin hasi behar nun programa, baina ez da gertzen, eta ez dut uste haserretuko denik programa bera gabe hasten badut. Baina, bueno, sekretu bat kontatuko dizuet. Irati pixkat arraroa da, eta beti dago sinesmenei, erlijioi edo gauza mistikoi buruz hitz egiten. Eta zora dago uste dut. Guzti horiek txorakeriak dira. Monjek bakarrik pastak egiten dituzte eta oto hitz egiten dute. Budistek meditatzen dute. Nekane, zari zara esaten? Zezak ez egitea. Ze, txoratuta zaude ala? Horren da 5 minutu geratu gara hortxe bertan. Zari zara? Nore ari zara ditzen? Kaixo. Baina ez genuen nago elkarrekin egin behar. Bai, berez. Ze, hasi da, ezta? Neska, eta ze... Bakit. Zesan dizue, ba? Sinismena txorakeria bat direla, seguro? Monjak pastak egiten dituztela bakarrik, Nekane, erlijio eta sinismena topikoak baino gehiago dira. Bueno, Badakizu? Eta, mira, egingo dugu gauza bat. ez, eramateko edo Bai, ez. Lagun badauka teologiari dela ikasten Bilbon, seminario batean. Beharen gana joango gara, eta ikusiko duzu, topiko, klitxe horiek, ez direla. Gaur egun... Ez da beharrezkoa, ulertzen dut. Guazen? Ez Irati ez, ez? Venga, guazen! Ez du jartzen, bira. Ez dago. Zure helmugara heldu zara. Nola nire helmugara heldu naizela? Ez dut basilikarik ikusten. Zu zer ikusten duzu? Ez ebez. Handia da, ala? Zure helmugara heldu zara. Ez que, suporatzen da baiet, urrutetik ikusi behar da, iaia Donostitik. Osa, erraldoia da, Google Mapsek esaten du. Zuek zer ikusten duzue? Neskak, atzean dago. Irati, hori Google Maps izan da? Suposatzen dut. Irati, aurkitu dut! Jode, ze... Ui, ba, bai, hortxe dago. Bai. Ez dakit? Ze aurpegi, ondo zaude? Bai, baina ez nekin... Bueno, ez dakit, nekane. Sardu da, ja, joan bargara eta. Lauterdik. Lauterdiak? Han egon bargara, ja, berandu goaz! Venga, goazen, nekane! Kaixo! Kaixo! Zelan gaizka? Ondo, zasuen? Ondo! Bi musu! Bai! Opa! Bueno, bagoaz barrura. Bai. Nekane ere kutsi behar digula, ezta? Bai, hombre! Goazen! Etorri! Bueno, gaizka, eta zu, zenbat urterekin erakizen nuen apaiso edo izan naizenera eta zergatik? Ba, neuke, igual, 14 urte neuskanen, ba, a ber, neuke hor elizan ba, katekesi emone ban, edo taldeetan egon nintzen hor ez monitore bezala, baina konfirmazioa jasoteko, eta orduan, ba hartzen dozu irudi bezala dagoen apaisa. Osa, guentzun dugu musika, ja, gitarra, organoa... Ez da? Ez da, a ber, neuke hor musika beti izan dut hor... txikitatik ez. Nik beti esaten diot amari, zerratit ez zidazun apuntatu konservatoriora. Eta beti esaten nik. Ez izan idalako denbora ematen da,
eta horrela geratu izan zen. Baina pasean urtean edo, gitarra jotzen hasi nintzen, eta gero hor parrokiak bez batzan, eta horre, ume mesatan, eta hori, eta oin seminarioan egun baten hartu nuen organoa, da, probatuko dugu, nola da nau, batzutan esaten dita. Alpaisak kantatu behar dauz, antifonak eta hori guztia. Horretarako gauz hor musika klasetan. Eta zuk, zure gurasoi esan zenionean, zer esan zizuten? Ez. Hori ez nuela egin behar, beste gozak behar, nik beti esaten dute. Oin gizartean, zuek batxillergoa edo DBH-a amaitzen dozunean, normala zer da egitea. Ingenieritza bat edo ez dakiz, beste gradu bat. Eta esaten dozunean oin gizartean apaisa edo seminarioa joango zarela, guztiak esaten dago, zer faltatzen zaio horri. Zer faltatzen zaio hor buruan. Eta hori, zu txarto sentitzen zara, pentsatzen dozu, minusbaloratu egiten dela hor seminarioa sartzea. Eta gero baitere, daukazu parte hori zure espiritualtasuna eta abar, baina beste ekintza batzuk baitari egingo dituzu, ez? Hombre. Vale, venga, bagoazen, venga. Hau da gimnasioa eta hemen nahi dutenean edo hori burua despejatzeko edo zio zer egin nahi dau edo hemen daukago marka. ¿Venimos gaizka? A ver, venga. Nik uste beste makina bat, eta ez dakit nekanek zehoztara egin nahi duen. A ver, hori botatzen diogu. Nahi badozu egoratzen egin batek. Garpa batzuk ekarri zituztenean horrelakoak ziren. Oin dira unos monstruos, unos tiburones dire. Eta ematen diezu zuek jaten? Ez, beraiek jaten dute. Hori ikusten diren belarrak hor behan, hori jazten dute. Baina zer ez. Maitzeko, zuk ze espero dizu egitea hau bukatu ostean, ze helbururekin sartu zinen hona edo? Neure helburua apaisa izate. Eta gero, parrokia guztietan batzutan egon, eta jendearekin egon, Kristo eta Evangelioa mundura zabaltzea, jendeari zabaltzea, gazteak elizara sartzea, eta altudan guztiena mailan jarriko dut, eta oin posez hartu egin dut, espero dut hasi nuen posarekin jarraitzea. Espero dugu noiz baiten mesa batean ikustea. Bueno, ala! Ale! Agur! Pasen, banekane.
ikusten nekane, seminaristak ez dira prehistorian bizi. Bai, bueno, azkenean uste nuena baino interesgarriagoa izan da. Ez? Ez que esan dizut lehen. Baina hala ere, ez dakit zerbait falta zait, agian beste erlijio batzuk ikustea edo... Eta zein adibidez? Adibidez, budismoa. Budismoa? Bai, budismoa. Ah, bueno. Ni egia esan da nahiago monjaren batekin hitz egin. Monja bat? Bai, bilatuko dut interneten aber. Nik uste dut budistaren bat ezagutzen dudala. Ah, pira, badago baten bat hemendik hartu. Ba, jarriko Google Mapsen. Nik ere. Ea, zer kontatzen dian. Hala ba, giraten nekane? Bai, agur irati. Beste aldetik da, neskak. Ui, Beste aldetik. zu hortik, zu... Ni hemendik, bai. Agur! Agur! Kaixo, Arantza! Kaixo, atzaldean irati. Aurrera, oso ondo, sartu, aurrera. Kaixo, Arantza, eskerrik asko niri gonbidatzagatik hona etortzera. Eta gauza bat, zu, zergatik ere baki zenuen monja izatea eta noiz gainera? Bueno, erabakia azkenean hartzen da urteak pasata gero, baina lehenengo momentua nik 18 urtekin hartu nuen erabakia. Eta hau izan zen 1978an. 18 urtekin, nik nahi nuen zerbait besteenganako egin eta aldeetan sartuan nengoen. Bueno, nik ikusi nuen mutilagun batekin ebilen, ikusten nuen horrek ez ninduela betetzen, beste zerbait zelan bilan ebilena. Eta bueno, horrela hasi nintzen. Baina egia esan gero, ibilian eta bizitzan konturatzen zerala baietz hori dela, ala ez dela zure bidea, ez? Eta gaur gainera mandaleen ekintza daukazu, ez da? Bai. Jo ba, bagoaz ikustera? Oso ondo, goazen. Bueno, Arantxa, eta zuek hemen bertan ekintza ezberdinak egite dituzu, ez da? Eta zen motatako ekintzak... Beida, daude 3 arlotako ekintzak. Batzuk dira solidaritate arlokoak, gizarte arlokoak, beste batzuk dira espiritualitate arlokoak, eta besteak hazkuntza motakoak bat. Bai, bakoitzaren barnetasuna eta mota horietakoak. Ez polita. Oso polita. Eta gu probatu ez dakigu baita ere mandalan Bai, margotzen edo... Bai, noski bai, Vale, probatuko dugu. Vale, oso ondo. Paulik esango dizue hartu hortik horritxo bat eta... Bai. Berak ere proba egin nahi du, mandala bat egiten. Bai. Baina jakin behar dezu pixka bat zer den. Badoz. Ze bestela, ez da bakarrik, eseri hemen nahi badezu edo... Vale. Bai, posible da, hor ikusten da bera. Beitu, bazuk aukeratu, hasi behartzera beti erditik. Ados. Ze asuntoa da, barnetasunetik kanporuntzoan. Eta koloreak, margoak, zu nahi dituzunak. Orduan, nuen zertan laguntzen du, konzentrazioa lantzen, alde batetik eta beste alde batetik, barnetasuna ere. Beti kanpora begira gaude. Tartean, barrura begiratzeak ere hona egiten digu. Orduan, horregatik hemen hasten da, hartuzu nahi duzun margoa. More hau. Eta hori ere garrantzitsua da, bakoitzak zen margo hartzen du. Eta gero, adierazten diegu zer esan nahi duen, margo batzuk, besteak, eta hortik gure emozioak ateratzen ditugu. Eta hori izaten da ekintza. Lehenengo margotzen dugu eta gero ja saltzen duzu gutxi gara bera, ausentete oso momentu hortan. Bai, oso iluna baldin badago nola dago zure barrua, kolore askokoa baldin bada edo kolore gutxikoa. Kaixo, nekane. Ongi etorria. Mila esker. Ez madaren da. Eskerrik asko. Eso, eta behin enkatuak. Gu eskaintza jartzen ditugunean ez ditugu jartzen edon hori edo inori. Gu pentsatzen dugu hemen jendea dagoela. Orduan, egunero jartzen dizkigu eskaintza. Orduan egiten duguna da, aldatzen ditugu eskaintza guzti hauek, kendu dudana da hemen honek errepresentatzen du
pastelak eta jartzea, ze dor jejuteni gustatzen zaizkio pastelak pila bat. Jartzen dizkigu pastelak eta edariak. Bueno, orain ningo duguna nekane da postrazioa. Postrazioa da, egiten ditugu 3, berez, eta da eskaintzak edo jartzen hasi aurretik, eskaintza jartzen hasi aurretik egiten ditugun fisikoki diren mugimendu hauek egiten ditugu errespetua adierazteko. Eta zuk adibidez nola ezagutu zenuen mundu hau? Zerbait egon zen edo zuk bakarrik bilatzen edo... Bai, bueno, egia esan ni nahiko kurioso izan du naiz betidanik, ez da, gauza espiritualekin. Nahi esan txikitatik neukala kuriositatu hori, ez da? Eta ondoren ja, ikasi nuen zuzenbidea, ni izan du naiz abokatua lehen urtera arte, eta orain ja utzi dut, eta dedikatzen naiz ona eta hemen egotera denbora guztia. Baina lehen urtera arte nintzen abokatua, eta nire espezialitatea zen atzerritartasuna. Eta adibidez, zuen web orrialdean jartzen du hau irabazi asmorik gabeko erakunde bat dela edo. Orduan, nola egiten duzue guzti hau mantentzeko edo... Galdera oso ona. Autogestionatuak gea. Denak, gea nazioarteko elkarte bat, edo erakunde bat, eta egia da, arau batzuk amankomunean dazkagula gure estatutuak egiten ditugu partekatu denen artean, hau da, denak egiten gera egikaritu estatutu horien babespean, denentzako berdina direnak, baina gero zentru bakoitzak dauka bere diru gestio propioa. Orduan da, nire batzutan jartzen dut adibide hau, ez? Udaletxeak bezala. Ezken finean guk egiten duguna da, klasek ematen ditugunean jendeak ordaintzen du zertxo bait, baina klasek ez dira dirua kostatzen dutena, baizik eta klaseak emateko behar ditugun suministroak eta bar ordaintzeko direla. Jasotzen den guztia juten da zentrura, listo. Alapar, geratzen geha. Justo ordaintzen diegu irakasleari. Irakasleak ez du jasotzen soldata bat, ni naiz irakaslea ez da, eta urtarriletik lana utzi dudala, ematen diatena da, ni klaseak emateko eta irakasle izateko eta funtzio horiek betetzeko, ematen diatena da nire gastuen ordainketa. Sobre lo tenso, gastando demonios y estructuras, a enterarle por soñarla, sobre se sienta grande los disfrutes, en lo supremo del corazón de los pláticos de amor, viste hábitos de monje, y en la cabeza lleva puesto un sombrero amarillo redondo, en sus manos sostiene una espada y el corazón de compasión. A sus seguidores les muestra una expresión de deleite, pero a fin de subyugar a los espíritus malignos y destructores ostenta una forma colérica. Hauek dira nire lan erramientak. Konstelazioak egiteko erabiltzen ditugu hauek, figurak. Eta figura hauekin lan egiten dugu. Eta nola askotan, umeak ere, figura ezberdinak, osatzeko familia bat, edo dena den. Eta nola umeekin ere lan egiten dudan, kaso horretan, figura horiek hainotzak ez izateko, dauzkat ditu. Ostras, Playmobilak, bai. Orduan, imaginatu, hemen umeak primeran pasatzen dute. Bide batez lan egiten dugu, Eta konstelazioan zertan datza? Hola, nasaltzeko zen ez da normalean egiten den... Behitu, luzera izango litzake, ez adieraztea, baina laburki adierazita izango litzake ikusi, denok gatoz familia batetik, ez?
edo zein mota, familia mota. Orduan, hor, familia horretan beti, zer mobitzen da, zer daukagu, edo zer gauza bultzatze gaitu aurrera egitera, edo zer gauzak lotzen gaitu. Ari horiek topatu eta lagundu askatzen, bakoitzak bere bidea aske egiteko. Familiaren indarrarekin, baina bakoitzak bere bidea landu, oso lagunki horrela izango litzake. Eta gero hor txoko badaukat, beste txoko bat. Gorputza lantzen dugu, osteopatia bidetik edo, orduan baita ere, hemen. Eta osteopatian ze egiten da, gutxi gora bera, zu honek hartze duzu, etorren pertsona? Bai, azkenean gauza bera, konstelazioekin bezala ez, non ditugu, umeak oso horreix esaten dute, eski, korapilo badaukat hemen, askatu egingo dugu, azkenean zer da? Bizipenak batzutan blokeatu egiten gaitu eta lagundu gorputzaren bidez askatzen. Lasaitasuna, gorputza askotan gibelan esaten du, hemen daukat dena handituta, hor gauza asko sartzen dira, baina emozioak. Hori pixka bat lasaitu eta emozioak ere askatu. Azkenean, etxe hondan egiten duguna da akonpainamendua, arlo guztietatik, eraz berdinetan, beste pertsonekin bidea egin eta bakoitzak bere bidea egin dezan. Está rodeado de la congregación de un vasto cielo, con los asistentes que hacen más por otros, de mi corazón. Etzan hauz gora. Kontuz ez minartu zure. Orduan, zeiten dugu lehenik eta behin, nolabait zure gorputzari galdetuko diogu, askeuki behar ditugu dena askeukitzeko. Orduan, nun daukagu korapilo hori, lehen korapiloa, orduan, hortarako ikasten dugu, ikusteko entzuteko gorputza, eta eman dezagun gorputzak ematen digula, hemen daukagu korapiloa, ez? Orduan nik zer egingo nuke? Lagundu, poliki-poliki, minik egin gabe, hori da oso importantea. Hemen ere oso importantea da, ez forzatzea, hemen ere ondoan beti, zure ritmora, pertsona bakoitzak movimendu badauka, ritmo bat, orduan zure ritmoa berriro, hemen korapiloa baldin badago, ni saiatuko naiz, askatzen. Askatzen, eta horrela, hemendik gero, akaso esango dit, hemendik beste korapilo bat, onera ekartzen, hemen zer dagoen. Eta galdetzen diozu, gorputzari, zerk eragiten dizu korapilo hori? Eta batzuetan, eta gero elkarrizketa sortzen da pertsonarekin. Nahi badu, bestela gorputza bakarrik. Hori izango litzake hemen egiten dugun, azkenan da, pertsona baite ulertzea, zentzur da, ez da etortzean ikutzen dizuta. Ez, hori da, azkenean, hemen mobitzen geran teoria dana da, nik ez dut ezer, ni naiz instrumento bat, baina norbera da aurrera egin behar duena. Orduanik, zurekin bai egongo naiz, eta lagunduko zaitut, baina azkenean, hemen ez dago magiarik, nik ezin dut zuregatik bizi. Zuk hartu behar dezu zure bizitzaren ardura. Baina une batzuetan beharrezkoa dugu norbaitek, ni ere joaten naiz, beste batengana laguntzeko, niri gauza bera egiten. Orduan hau kate bada, ez? Eskenan zuk esan duzu, ondoan gaudela. Hori da, danak, orduan nik ere beste batzuen ondo egoteko beste lekura joan behar naiz, eta beste batek lagundu behar nau ni ere onera etortzen. Hori da pixka bat hemen egiten dugun lana. Bintzat hortan. Eta da, beste era bat ere ulertzekoa,
laguntza, kristautasuna, evangelioa, dena, nik hortik bideratzen dut dena. Ez da, bai, mesetara joan, eta hau egin, eta beste egin, bai, nire joaten naiz. Baina batez ere da, irakurtzea eta ulertzea, evangelioa beste era batera. Orduan, Nekane, erakutsiko dizut edo behintzat ikusi alduzu nola egiten den mandala bat. Mandala da basea, lehendabiziko eraztuna, bigarren eraztuna, hirugarren eraztuna eta azkenekoa da joia deitzen dena, ez da? Orduan, egingo dugu eratu. Eta ikusteko nola eratzen den ondo, jarriko dugu musika. El Vallado Férreo, el Monte Meru, los 4 continentes, Purva Vidya, Yarbudipa, Aparagodania, Uttarakuru, Dea y Vidya, Samara y Avatsamara, Sata y Uttaramantrina, Kurava y Kaurava, la montaña de joyas, el árbol que colma todos los deseos, la cosa que colma los deseos y la vaca sin cultivar, la rueda preciosa, la joya preciosa, la reina preciosa, el ministro precioso, el elefante precioso, el supremo caballo precioso, el general precioso y la gran vasija de los tesoros. Pentsatzen dudana ni da, ez da utzi dudala nire bizitza ontara dedikatzeko, baizik eta nire bizitza hau dela, eta utzi dudala ordura arte egin behar izan dudana egiteari. Ze ni honetara dedikatu aurretik behar izan dut hori egin aurrera egiteko nire bizitzarekin. Orduan oso kontent nago. Eta adibidezuk retiro espiritualak eta hor egiten dituzu, ez? Eta ze egiten duzu, ze tipikoak dira, gutxienez gehien ezagutzen direnak, guztiz baztertzea edo ez hitz egitea, ez jatea inkluso, zuk adibidez zer egiten duzu? Adibidez, norbaitek iraintzen dizu, norbaitek exigentzia asko dauzkazu erekin, lanan presio asko daukazu, ikasketekin presio asko daukazu. Orduan, aldatu dezakezu kanpoko egoera? Kontrolatu dezakezu, aldatu dezakezu, baina gero beste zerbait gertatu daiteke. Orduan, gure irten bidea da. Zergatik ez duzu zure barne aldatzen? Emateko erantzun konstruktibo bat edo eraikitzaile bat gertatzen denaren aurrean. Eta orduan horretan, praktikoki egiten gara zentratu eta horretara dedikatzen dugu retiro bat, eta igual deitzen diogu retiro de concentración en la mente de la paciencia. Dala, horrelako egoera txarren aurrean egiteko erantzun mental egoki bat. Del gozo espontáneo y la vacuidad. Bueno, eta zuk etorkizunean ze egin nahi duzu edo, ze helburu dituzu? Niri gustatuko litzatekeena da metodo hau jarraituz, iluminazioera iritsi, hortarako ari naiz nire bizitza zuzentzen, eta horrekin bestei laguntzea leku berdinera iristen. Orduan, orain arte hori da ere saiatu naizena egiten, irakasle bezala eta nire praktika pertsonalaren bitartez, eta orain arte irakasle laiko bat izan naiz, eta irakasle laikoak daude nire eskolan, lehen komentatu dizudan bezala. Baina hemendik hilabete baten barru izango naiz irakasle ordenatu bat. Eta orduan monja izango naiz, eta moztuko utilea, eta egiko ditut habituak eta guzti hori. Mentales Ira gururana mandarakan iriatayami Vamos a ir a los camino de los vencedores.
Listo. Eskerrik asko, oso Bai, esperientzia polita izan da benetan. Hala, badakizute, etorri honera eta meditatu, Bai, eskerrik asko. Pentsatuko dugu. Bale. Bale, Oso ondo. Bueno, nintza, ia Bueno. ordua egin zain, nekanaren Oso ondo, bideo naiz. oso ondo. Baina, jan bainera dago, Bai? honek arreta deitu be, cuidándonos, hau, Bueno, bai, behitu. Hemen dago jaso nahi izatu dugu 3 arlo. Bueno, cuidándonos da, ez? Azkenean, helburua zer da, denok elkar zaintzea. Baina nola elkar zaindu? Gu ematen, dando, emanaz. Baina zer ematen dugu? Gu ematen gera, dandonos. Orduan, cuidando, dando, dandonos. Orduan hori da, ez? Osea, gure zainketa modua zein da? Gu geu eman, ez bakarrik gure gauzak baizik eta gu eta gure denbora eman. Mundua eta besteak zaintzeko. Jo, eskerrik asko esperientzenengatik, pilo oso bat ondo, ikasi dut. eskerrik asko zuei etortzeagatik. Eta gainera, ezoikoa de Bai. bizitza ikustea lortu dugu. Hori da, oso ondo. Bueno, mila esker eta beste bat arte. Hori da. Ondo segi. Bale, Bueno, agur. Eskoriatzara heldu zara. Baina nola eskoriatzera? Are txabaletan nagola. Keixo, nekane? Zelan budistarekin. Ondo, bai, azkenan, ondo. Bai zera. Oso ondo pasatu du. Meditazio klasetara apuntatu da. Meditazio klasetara apuntatu zarela, zu? Irati ez egin parre. Ez. Hau oso porta da, nekane. Oso interesgarria da azkenan, eta ez dakit. Ezberdina. Bai? Bai. Ma gustatu zaiz orduan, ez? Bai, bueno, bai. Ba, lehen esan dizutana, ez da? Bai, bueno, baina eske desberdina da, ez dakit beste pentsateko modu bat. Ni gonez monja batekin, etorri beharko zinateke. Zena, super jatorra, mundu guztitik bidaiatu du. Baina, ez dut uste hain interesgarria izango denek. Bueno, programari amaiera emango diozu edo zer, astunegiak zarete. Irati, zure mugikorra izan da? Nireak ez du hitz egiten. Ez hau ez da, Nire ez? Ez, horrez nago. Bueno, venga, amaiera emango dugu, ze ja... Ui, ez dut aurkitzen, bai. Goazen ba. Bueno, lagunak, espero dugu programa gustatu izana. Bai? Eta asko ikastea. Eta horrengora arte.